Ikerlandako sistema txertatuak eta elektronikako teknologiak oso garrantzitsua dira, merkatuan industrian daukaten inpaktuaren gaitik, ez? Eta zentzu horretan laborategi berri honek lagunduko esku balio erantzi handiago bat emoten enpresei, bereziki bi ikuspuntutik, ez? Epe laburragoetan garapenak eginez eta fidagarritasun handiagoko garapenak eginez. Dira purtsu bat ekarpen nagusia. Ikerlanen ikusi egun PCB laborategi berria, esan oso interesgarria iruditu zait, gauza askogatik. Abiadura estrategikoki diferentzial bat izan behar dan eta egin duten ekipamentu berriarekin abiadura lortu behar dute, gainera sektore oso interesgarri batetan, elektronikan eta elektronikan txartelen elaborazio, prototipaje eta diseinuan, Mondragoneko kooperatiba asko mundu horretan daude, elektronika produzitzen dute eta hau izango da beraientzat oso lagungarria, beraz notizio oso positiboa gaurkoa. Gipuzkoako enpresen lehiakortasuna sustatzeko oso pieza importantea izan lehikelako. Enpresentzako lehiakortasun faktore garrantzitsua izan litekeela usten dut. Zeta gainea laborategi hau guztiz, bai Gipuzkoako eta Gipuzkoatik kanpo dauden enpresentzako ere irikita baitago.